Kaixo eta ongi etorri. Inoiz pentsatu duzue porrot egitea izan daitekeela irabazteko modurik onena? Badakip, arraroa dirudi. Baina gaur, historiako paradoja sinestezin bat aztertuko dugu. Nafarroako erresumak nola lortu zuen nolabait esatearren irabaztea, dena galdutsuenean. Galderak badu bere koska hazta, nola demontre irabazten da galtzen duzun bitartean? Tira, galdera horixe da gure gaurko abiapuntua. Izan ere, horixe da ulertu behar duguna. Nola da posible erresuma bat militarki birrindu eta hala ere bere nortasunak inoiz baino indar handiago zirauta. Begiratu pizka bat denbora lerro honi. Zeren, hemen dago parabosaren mungina? Batetik, 1510 erabateko konkista militarra daukagu. Pum! Nafarroako erresuma gaztelaren menpe. Baina, gero, jauzi egiten dugu ila 300 urte aurrea, 1800ko hamarkadara. Eta zer ikusten dugu? Nafarroak oraindik bere legeak, bere auzitegiak eta bere mugak dituela Espainiaren barruan. Nola da posible? Bueno, hor hasten da gure historia. Ondo, bagoazen harira. Lehen atala, gerra galtzen. Eta izenburuak argi dioen bezala, gauzak ez zihoazen batere ondo Nafarroarentzat. Eta kolpea gogorra izan zen. Dena 1200 urtean hasi zen, ondamende militar itzel batekin. Pentsa, Nafarroak kolpe batean galdu zuen itsasorako irteera osoa, Araba, Gipuzkoa, Durangaldea, dena gaztelaren esku geratu zen. Horrek ekonomikoki erresuma itotzea suposatu zuen. Itsasorik gabe, merkataritzelik gabe, egoera larria zen. Gainera, ahastu dezagun borondatezko ematean ipuin hori mito bat besterik ez da. Konkista ezen batere baketsua izan. Adibide bat jartzearren. Gasteizko hiriak 8 hilabete luzez eustizion gaztelako setioari. 8 hilabete, goseak baldintza ezin okerragoetan, dena Nafarroako erregiari leial zielako. Beraz, ezen adizketasunezko besarkada bat izan. Eta azkenik, 1910 eta 1800an, azken kolpea iritsi zen. Gaztela ezen txikikerietan ibili, 12.000 soldaduko armada bat bidali zuen. 12.000, kopuru horrekin erresistentzia militarra ia suizidioa zen. Indarren arteko aldea, izugarria zen, besterik gabe. Eta nola justifikatzen duzu horrelako inbasio bat? Bueno, aitzakia on bat behar duzu ez, kasu honetan aitzakia jainkotiarra izan zen. Aita santuak bula bat sinatu zuen, Pastorrile Celestis izenekoa, non esaten zen Nafarroako erregeak Elizaren etsaiak zirela. Aitzakia perfektua Fernando Katolikoarentzat aspalditik nahi zuena egiteko. Baina orain dator interesgarriena. Gazteluek eta armadek utz egin zutenean, Nafarroak azken baliabide bat atera zuen mai gainera. Eta ez zen espada indartsuago bat, baizik eta paperezko eskutu bat. Eta zer da paperezko eskutu hori? Forua. Hitz hau da gure historioren gakoa. Eta ez pentsa lege bilduma aspergarri batean, forua askoz gehiago zen, erregeak emandako eskubide eta privilegio sorta bat zen. Eta privilegio nagusia? Pentsa ezazu zergarrik ez ordaintzeko baimen ofizial bat bezala. Hau Antxoseiaren ideia bikaina izan zen. Pentsatu zuen, zertarako dirutza gastatu zetia ditzaketen gazteluetan. Estrategia aldatu zuen, erabat. Arrizko defentsa garezkiak alde batera utzi, eta defentsa berri eta merkeago bat sortu zuen, foruak. Harrietan inbertitu beharrean, jendearengan inbertitu zuen, eta horrek dena aldatu zuen. Eta nola funtzionatzen zuen horrek praktikan? Bada, giza izkutuaren estrategia moduko batzen, oso azkarra. Erregeak jende leiala eramaten zuen mugako eremua arriskutsuetara bizitzera. Hanfinkatzeko zer ematen zien, foruak. Hau da, zergarik ez ordainteko eskubidea. Eta trukean, bada, kolono horiek beraiek bihurtzen ziren mugako garnizio. Eta ez zuten erregearengatik bakarrik borrokatzen, baizik eta beren privilegioak, beren zerga salbuzpenak defendatzeko. Motivazioa oso pertsonala zen. Orain, goazen beste aldera, konkistatzailearen ikuspuntura. Zer pentsatu zuen kastelak guzti honetaz? Hemen dator beste galdera potolo bat. Pentsa ezazu, gerra irabazi duzu. Lurralde osoa zure menpe dago, botere guztia duzu. Zergatik demontre onartuko zenuke, konkistatu berri duzun herri horrek bere lege propioak mantentzera. Zergatik ez duzu dena zapaltzen eta zure arauak esartzen. Erantzuna azken finean oso sinplea da, dirua. Pragmatismo hutsa. Gaztelako koroak kalkuluak egin zituen. Zer da merkeagoa?
armada iraunkor bat ordaintzea, Nafarroa bezalako lurralde menditzu eta etsai bat kontrolpean mantentzeko, edo hango jendeari beren foruak errespetatzea eta bakean ustea. Bada bigarrena askoz merkeagoa zen. Foruak errespetatzea bakia erosteko modu bat izan zen, besterik gabe. Eta formula juridiko bat ere aurkitu zuten akordio honentzat. Latinezko izen bat du, haec principaliter. Funtzean berdinki nagusi esan nahi du. Honek zer esan nahi zuen? Nafarroa ez zela gaztelan zurgatzen, ez zela probintzia soil bat bihurtzen. Ez, erresuma bereizi bat izaten jarraitzen zuena, gaztelarekin errege bera partekatzen zuena, baina bere nortasun juridiko propioarekin. Eta hori ez zen teoria hautsa, Praktikan, Nafarroak bere parlamentuari eutsi zion, bere auzitegi gorenari, bere muga eta aduana propioei, eta agian garrantzitsuena sobrekarta izeneko eskubideari. Eta zer zen hori? Bada erregiaren agindu bat foruen kontrakoa bazen, Nafarroan esaten zuten, obeditzen da, baina ez da betetzen. Hau da, ez zen aplikatzen. Ikaragarrizko botera zen hori. Beraz, goazen azken atalera, nola bihurtu zen defentsarako tresna legal bat, nortasun kultural baten oinarri? Eta Nafarroan gertatzen zerenan antzera, baina arre eta modu erradikalagoan, inguruko lurraldetan, Bizkaian eta Gipuzkoan adibidez, beste kontzeptu bat sortu zen, kaparetasun unibertsala. Eta hau sinestezina da, han jaiotzeagatik bakarrik, denak, legez, nobleak ziren. Kapareak, herritar arrunt guztiak. Eta zer alde zegoen? Bada begira, gaztelan petxero bat, herritar arrunta, erregeari zergak ordaintzera behartuta zegoen, baina euskal lurraldetan, kapare bat, jaiotzez noblea zenez, ez zuen zerga zuzenik ordaintzin. Pentsa ezazu zer nolako abantaila sozial eta ekonomikoa zen hori, zure estatusa ez zegoen zure diruaren menpe, zure jaioterriaren menpe baizik. Eta hemen lotzen da dena. Bat-batean, nortasun kulturala privilegio ekonomikoaren giltza bihurtu zen. Zergatik? Kaparea ziniela eta zergarik ordaindu behar ez zenuela frogatzeko, zure jatorria, zure euskalduntasuna demostratu behar zenuelako. Beraz, euskalduna izatea, ez zen soilik kontu kultural bat, estatus sozial eta ekonomiko privilegiatu bat lortzeko pasaportea baizik. Eta horrekin, azken ideia garrantzitsu batera iristen gara. Agian, nortasun bat ez da asimilazio baketsu batean sortzen, baizik eta etengabeko marruskaduran. Gatazka horrek, presio horrek, behartu zuen Nafarroa eta inguruko lurraldeak beren izaera definitzera eta babestera legeen bidez. Eta horixe da, azken finean, porrotaren paradoxa. Batzuetan, galtzea da zure benetako nortasuna aurkitzeko eta irabazteko modu bakarra. Eskerrik asko eta hurrengora arte.